espazio asko dauzkagula oraindik berreskuratzeko, ez? Eta purka-purka joan behar dugula. Supermerkatu, ez? Hoietan egunero izaten dugu, ez? Harremana, ez? Bai edo bai joan behar dugu horietara, eta uste dugu, babesgune horiek sortza, ez? Arigune horiek bertan sortza, benetan erabilgarria dela, eta guretzako, ez? Oso garrantzitsua da, horrelako espazioak ere, apurka-apurka, eta pausoz-pauso, gure ganatzen hastea. Nabaritu duzu, 3. urtea izan da, babesgune gehiago lortu dituzuela? Bai, esan ongo nuke aurreko edizioan oso zaila izan zela, ez? Arigune horiek martxan jartzea, pandemian geundelako, ez? Naiz errepikatuko, baina bai, uste dugu aurten, aurreko edizioko, ez? Saiakera horretatik, ez? Horri izan zen abiapuntu ariguneaena, ja ulertzen da, ez? Zer dan, eta jendeak uste dut ariketa hori, ez? Prozesu hori ariguneak sortu eta identifikatzea eta aktibatzearena, errezago egin dituela, eta berriak ere sortu dituztela, edo ditugula aurtengo edizio.